Zigor kodearen 82. artikuluak zera adierazten du. Medikuen txostenen arabera oso larri dauden gaixoek, sendaezinezko jasankizuna badituzte, baldintzapeko askatasuna lortu ahalko dutela. Horretarako, kartzela administrazioak baldintzapeko askatasun espedientea helarazi beharko dio, kasuak behar duen urgentziarekin, espetxe zaintzako epaileari. Honek, baloratzeko orduan kontutan hartu beharko ditu bere ezaugarri personalengatik duen delituak egiteko zailtasuna eta sujetuaren arrisku txikia. Artikulu berak dio presoaren bizitza arriskuan egonez gero, bai gaixotasunagaitik, bai adinagatik, eta hori horrela frogatuta dagoenean, mediku forensearen txostenagatik edota espetxeko zerbitzu medikuen txostenarekin, espetxe zaintzako epaileak baldintzapeko askatasuna baimendu dezake, kartzelari azken osasun pronostikoaren informe baino ez eskatuta. Sistema bera jarraituko da mediku txostenaren arabera, gaixotasun sendaezina pairatzen dituzten gaixo oso larrien kasuetan. Zentroko osasun zerbitzue baldintzapeko askatasuna baimentzeko baldintzak ematen direla onartzen dutenean, tratamentu juntaren jakinan ipiniko dute mediku informearen bitartez. Azken kasu honetan gaixotasuna egiaztatzen duen informe medikua gaineratuko da. Eta dinogu orain, legearen arabera hain argi badago zergaitik ez da betetzen, Juan Pablo Diegez urteetan zehar auzo eta kultura mugimenduaren motore eta parteide izan da. Gaurko egunean 2010ko urriaren 22an, Espainiako gobernuak kartzela mantentzen du, naiz eta haien interesan araberako lege konstituzionala bortxatu. Halere Juan Pak denetarik du, urologiari dagokionez prostata minbiziak kendu diote. Ontologikoki beren belarrietan audifonoak eramaten jasan gaitza zaio, zer esanik ez eramaten ez dituenean. Bestalde ere Juan Pak bertigoak pareatzen ditu eta arnasteko zailtasunak ditu, loaldian hiltzerainokoak izan daitezkeenak. Artrosia jota dago eta artritisa ere badu, kartzelako medikoarenera heltzea galarazten diotenak, izan ere lehenengo pisuraino igo behar da eta ia ezinezko egiten zaiolako. Labur bilduz, eta Juan Paren azaleko egoera besterik ez azaldu arren, Osakidetzak 1982an ezintasun oso eman zion, ez dute legearen begien araberako parametroen barruan sartzen. Badakigu era honek ez duela hobera egingo kontrakoa baizik. Egoera honi oso kritikoa deritzogunez, Santutxuko auzokideok gaur argitara emango dugu plataforma bat sortu dugu. SOS Juanpa. Bestetik, gure esku dagoen guztia egingo dugu gure lagun eta auzokide den Juanpa gure artean egon dadin, orain. Hortaz, gure helburu hau lortzeko egingo diren ekimena bultzatu eta bertan parte hartzera, animatzen zaituztegu, eta lehen urratz bezala gonbidapenaz luzatzen dizuegu, azaroaren 13an goizeko 12:00 Juanpa babesteko Basauriko espetxera egingo den martxara. Dudarik ez dugu gehiengoaren parte hartzearekin lortuko dugula.